Eta hitz, hemen daukagu Arantzazu Sartzaga da isla, Amurrioko zinegotzia, eta, bueno, hasiko gara atzera begira, putxo bat. Mhm. Bueno, nik eta hintzen moduz, Ondo, ondo. korrika eta presaka sartu zarela, Bai, bai, bizitzan besterik eta, ez. oto, ez? Bai, baina ondo. Aipatu dako, atzera begira jarriko gara, azken asteetan, nahiko bizitza sozial eta kultural bizia izan duzu herrian, eta nonbaitetik astearren, ez gaitezke txakolin egunetik, ez? Mhm. Bai. Ez zelan balorazioa. Bueno, nik esango nuke oso valorazio positibo eta ona egiten dugula. Esan duzun bezala hori, Amurrioko egutegia begiratuta, ikusten da Amurrio oso herri bizi, osea, bizirik dagoen herria dela eta asteburu hauek izaten ari dira nahiko potente. Eta txakolin egunari begiratuz, gure valorazioa ikaragarria da. Aurten ospatu dugun edizioa, 27. edizioa izan da, orduan horrek argi uzten du, bueno, oso kontsolidatuta dagoen jaia dela gure herrian, eta, bueno, gure herrian ez da bakarrik gure herrirako edo, baizik eta zonaldean oso erroldatuta dagoen jaia dela Mhm, esango nuke. mhm, Egia da, nik uste urte berria hasten den bezain pronto, ja egutegian markatzen dugun eguna dela, guretzako oso garrantzitsua eta ospatzeko eguna dela, eta holan hartzen dugu gu ere instituzio moduan. Oso polita da ikustea zenolako giroa sortzen den egun horretan herrian, zenbat jende animatzen den, zenbat, bueno, aurten ere ikusi dugu zenbat jende ibili den mhm. txakolina probatzen, dastatzen, ikusi dugu ere gure bodegi, bueno, beherriketarako ere tartea utzi dutela eta edari berriak edo probatzen eta eskaintzen hasi direla, eta hori ere txalotzekoa da, ez? Ez dira konformatzen eta beti produktu berriekin edo nobedadeekin datoz txakolin egunera, eta hori eskertzekoa da. Arratsaldeko giroa ere apartekoa izan zen, egia da eguraldia lagungarria izan genula, eta gu oso posi gaude, Amurrio txakoline kapitala bihurtu dela Mhm. esan dezakegu, eta ildo horretan lanean jarraituko dugu. Eta gero, beste hitzordu garrantzitsu bat izan da Aiara Fest, Mhm. ez dakit zebolare egin duzuen, eta ez dakit hirugarren edizio baten aukera ere ikusten duzuen. Bai, justo maiatzeko azken asteburuan ospatu genuen Amurren Aiara Fest, bigarren edizioa izan da kasu honetan, eta valorazioa ere oso positiboa da. Ikusten dugu, bueno, oso festival polita sortu dela, Amurrion eta Aiaraldean, bueno, pisu hartzen doan festivala dela, oso pozik gaude ere, zenolako festival eredua sortu den ikusita, Mhm. ez? Ez da makrofestival bat, eredu horietatik urrun gelditzen gara, eta hori, bueno, posten gaitu, herriko festival moduan ikusten dugu, eta guretzako oso positiboa da, ikusten dugulako egiten den eskaintza kulturala pisu handia duela, euskal taldeak ikusteko aukera izateaz gain, bueno, talde ezberdinak eta musika estilo ezberdinak entzuteko eta gozatzeko aukera eskaintzen du, eta bueno, hori posteko ikusten dugu. Esan duzun bezala orain valorazioan gabiltza, arduradunekin bilerak egiten, pizkate ikuspuntu ezberdinetatik valorazioa egin ahal izateko. Eta bueno, hirugarren edizioaren aukera hor dago, mahai gainean, baina bueno, lehenengo valorazioa ona eta sakona egin behar da, eta horren ostean ikusiko da Mhm. hirugarren edizioa luzatzen den edo ez, baina bueno, espero dugu holan izatea. Eta Aiara Festaren bigarren edizio izan da, eta Bermutekearen lehenengo edizioa. Lehenengoa, bai. Bermutekea gainera uste dut, e, eredu berria ekarri duela herrira, ez dela txakolin jaiarekin alderatuta ezberdina dela, ez? Bai. Badagoela ere lehiaketa bat, beste lehiaketa mota bat, ez dakit nola ikusi duzuen lehen edizio. Bai, zuk esan duzun moduan, hori lehenengo edizioa da, orduan, bueno, txakolin egun batekin konparatzea ikuste nahiko urrun daudela momentuz, batek bere 27. edizioa ospatu delako, eta Bermuteke kasuan lehenengoa izan delako, ez? Gu bai udala moduan, bai ikusten dugula oso proiektu polita dela, eta gustatuko litzaiguke zergatik ez, hemendik urte batzuetara, ez dakiz zenbatgarren promozio edizioari buruz hitz egiten egotea, eta herrian pisu hartu duen jaia bati buruz hitz egitea, ez? Aurrekoan aurkezpen pizkate egin genuen hemen, eta hitz egiten genuen zelan, bueno, Bermute Amurrioko altxortxo bat badela,
eta merezi duen garrantzia eman behar diogula. Azkenean, bai, euskal marka ezberdinak ikusten ditugu beste toki batzuetan, baina argi izan behar dugu hoiek ez direla hemen ekoizten, kanpotik ekoizten diren produktuak direla, eta hemen Euskadin ekoizten den produktu bakarra, osea, bermu bakarra Amurrion sortzen dela, gure bi bodegekin, eta hoiei, bueno, haiek egindako lana goraipatu behar diegula, eta Bermuteke horren arira Mhm. sortu zen. Balorazioa nahiko ona da, lehenengo edizioa izateko, gainera egun horretan, eguraldi ona izan genuen, baina bero gehiegi, Agian, bai, potente onegi. izan zen, enbarantzan sortu zen, ospatu egin zen, eta, eguzkitik babesteko karpak eta jarri genituen, baina egia da, sargoria nabarmena zela, baina hala eta guztiz ere, jende nahiko hurbildu zen, deskubritzeko aber zer eskaintzen zuen lehenengo edizio honek, eta nik uste dut erantzuna nahiko positiboa izan dela. Orduan, lanean jarraituko dugu, ea bigarren edizio bat ospatu aldugun, eta hemendik urte batzuetara mantentzen den jaia den. Eta gero, bueno, ja, utziko dugu apur bat jaia, eta beste jai batzuetan sartuko gara. Ze Bai. aurten aurtengo aurrekontuak onartu dituzu jadanik, ez dakit zerbait nabarmenduko zenukeen plangintza horretan. Bai, hori maiatzako osoko bilkuran onartu genituen gure aurrekontuak. Kasu honetan 24 milioiko aurrekontuak onartu ditugu, eta nik uste, aurrekontu hauen helburua argi dela zein den, ez? Biztanleriaren, gure herritarren bizi kalitatea hobetzen jarraitzea du helburu, eta horretan, edo zentzu horretan, hiru ardatz nagusi bereizten ditugu. Askotan hemen komentatu ditugu, hori, etxebizitzaren gaia oso kezkagarria dela, edo enpleguarena. Orduan, hiru ardatz horietan zentratu gara, edo oinarri moduan hartu ditugu, etxebizitza, enplegu sustapena eta sustapen ekonomikoa eta enplegua, eta zelan ez, gizarte babesa, ez? Mhm. Eta zentzu horretan hori ikusten da zenolako konpromisoa adierazten duen udal honek, adibidez, etxebizitzaren kasuan, 2 milioi eta erdiko partida bat bideratuko da etxebizitzan, aurrera pausoak emateko, eta benetan kezkagarria den problematika honi, pixkate irtenbide bat edo konponbideren bat bilatu nahian. Sustapen ekonomikoa eta enpleguaren kasuan 900.000ko partida bideratuko da, eta, gizarte babesari buruz hitz egiten dugunean, familia edo gazteek beharrak dituztenean, horre 400.000 euroko partida ere gorde egin da, laguntzen jarraitu ahal izateko. Eta, nik uste dut zenbakiek argi adierazten dutela gure konpromisoa zein den, eta zein hildoan jarraituko dugu lanean. Amurriori buruz hitz egiten dugunean ere, elkartek egiten duten ekarpena eta lana ezinbestekoa da, gure herriaren identitate zeinua da, eta horri ere jarraipena eman nahi diogu, eta aurrekontu honek adierazten du zenolako garrantzia duen guretzako, eta 800.000ko partida ere haientzako bideratuta dago. Eta nik uste hori, zenbakiek argi adierazten dutela zeintzuk diren gure konpromisoak, eta zenolako garrantzia ematen diogun gure udaletik bideratzen diren zerbitzuak kalitatezkoak izatea eta mantentze aldera, ez? Mhm. Lan egiten dugula. Eta EH Bildu, bueno, oposizioa alegiak, nolabaiteko desadostasuna adierazi du gastuen eta diru sarreren arteko 2 milioi euroko defizita dagoelako, eta, oposizioaren ustez hori ez da jasangarria. Zein da zuen erantzun edo zuen hausnarketa horren inguruan? Egia esan da aurrekontuei begira, orain mahai gainean dugun gaia dela, bai onartu behar dugula pixka eta harrituta gaudela EH Bilduren jarrerarekin. Ikusi dugulako, aurrekontuen garapen prozesu luze honetan, haiek egindako ekarpenak zero izan direla, ez? Ez dute proposamenik izan, ez dute proposamenik egin, eta horrek adierazten du, ez dakit, nolabaiteko ardura falta edo proiektu baten falta, ez? Mhm. Zer den, benetan, hori gure buruari galdetzen diogu, zer da EH Bilduk
Amurrioko herritarrei eskaintzen dien aukera edo, bale, guk ulertzen dugu, zenbait puntuetan, igual desadostasuna egon daitekeela, ikuspuntu ezberdinak izan alditugula, baina proposamenen bat jasotzea ere espero genuen, ez? Proiekturen bat. Eta ez da holan izan, haien proposamena, esan dudan bezala, zero izan da, ez dute bat ere ez egin. Eta mahai gainean jarri duten argudio bakarra hori izan da, segurtasun falta, ez dela segurtasunez jokatu aurrekontuarekin, eta txostenek kontrakoa adierazten dute, apirilean onartu genituen ere, eta bertako txostenek argi adierazten dute egoera ekonomikoa ona dela, seriotasunez ari garela lanean, diru kontuekin, eta orduan ez dugu ikusten benetan argudio horrek indarra duenik. Esan dudan moduan, apirileko txosten horiek adierazten zuten 5 milioiko remanentea badugula udaletxean, eta orain aurkeztutako aurrekontuek adierazten dute oso orekatuta daudela. Gastu aldetik, eta ez dagoela inolako zorrarik, edo ordun ez dugu ulertzen argudio hori. Egia da, onartu behar dugu, gastuen aldea gero eta pisu gehiago hartzen duela. Pues, denok etxean ikusten dugu, ez? Argia igotzen dela, ura, eta gastu horiek guk ere sufritzen ditugu udaletxean. Eta nola ez, urtez urte, handitzen doan karpeta da, aurrekontuen erdia adibidez, soldatei bediratuta dago ere, eta urtez urte handitzen doa. Orduan, horren aurrean, gu zentzuz jokatu dugu, seriotasunez, diru publikoaz ari gara, herritarren diruari buruz ari gara, eta, bueno, estabilitate plana bat martxan jarri genuen, horren arira, neurri ezberdinak mahai gainean jarri dira, batez ere, oreka hori etorkizunean mantentze aldera eta diru publikoa zentzuz eta ganoraz kudeatzeko eta kudeatzen dela ziurtatzeko, ez? Orduan ez dugu lertzen haien jarrera, egia esan da. Eta gero badaukagu beste kontu bat, dela, Burubio elkarteak ateak itxi ditu, hor arrazoietako bat izan da, larrialdi irteera falta, ez, Bai. udalak txosten teknikoa nolabait idatzi zuen horri buruz, eta horregatik hain zuzen eten behar izan ziren kontzertuak, uneren batean udalak planteatu zituen alternatibak edo ekidezina zen amaiera hau. Bai, hori zuk esan duzu bezala, Burubio eraikinari dagokionez, aspaldi hasi ziren segurtasun arazoak eta kontzertuak eskaintzeko aukera adibidez aspaldi ja hitz egin zen, eta orain erabat hitz egin da, entzeguak egiteko eta aukera, ez? Arazoa, segurtasun arazo bat izan zen, Arabako Suhiltzaileek ere etorri ziren, eta larrialdeko irteerari buruzko arazo bati buruz ari gara, barkatu. Badauka edo bazuen larrialde irteerako bakarra aurreko partean, eta horrek zuen oztoporik ez ezerta ondo zegoen, baina bigarren bat beharrezkoa zen. Eta udaletxetik aztertzen egon ginen, aukera ezberdinak bilatzen. Aukera posible bakarra atzeko partean beste irteera bat eraikitzea zen. Baina hor badago beste arazo bat, claro, atzeko partean ireki alzen tokian 7 metroko altuera bat zuen. Orduan, naiz eta hor irteera bat eraiki, eskailerak eraiki behar ziren, altuera hori ekiditzeko, eta hor ere segurtasuna esen bermatzen. Orduan, suhiltzaileek etorri zirenean, eta aukera hori planteatu zenean, argi adierazi zuten, ez zela posible izango hori irtenbide moduan erabiltzea, eskailerek ere, berriro ere, enbudo lana egiten dutelako. Orduan aukera ezberdinak aztertu izan ziren, baina ezinezkoa zela ikusi zen, horregatik haiekin elkarlanean jarraitu dugu, hitz egiten, baina plazaratu zitzaien ezinezkoa zela eraikin horri beste irteera bat bilatzea. Eta, Burubio behin itzita, Amurrioko musikazale elkartea osatu da, eta besteak beste, aldarrikatu duten izan da zuzenekoetarako eta entzegu lokaletarako tokiak behar dira, ez dakite eurekin harremenetan zaudeten, edo zuekin jarri diren harremenetan. Bai, Burubioko eraikina itzi ondoren, edo, prozesu hori garatu zen bitartean, ja, haiekin
bileretan jarraitu genuen, eta hortik dator sortu den elkarte berri hau, ez? Eta guretzako benetan pozgarria dela ikustea zer nolako elkartea sortzen ari den, musikari ezberdinak hor elkartu egin dira, eta haiekin ja bilera ezberdinak izan ditugu, ba, alde batetik haien beharrak eta entzuteko, eta beste alde batetik ja, bueno, ba, haien eskaerei konponbide bat bilatu nahian gabiltza, ez? Eta zentzu horretan ja begiratu edo aztertzen ari dituzte eraikin ezberdinak edo leku ezberdinak, ba, bueno, ba, horrelako eskaintza kulturalak egin ahal izateko. Alde batetik kontzertuak edo zuzenekoak egin ahal izateko leku bat bilatzen gabiltza, eta beste alde batetik entzeguak egin ahal izateko beste leku bat. Orduan bai, haiekin harremanetan gaude, eta hori, momentuan giroa nahiko ona dela, elkarlanean aritzen gara, eta ea, laster ja leku finko bat Mm. dugula esan aldugun. Eta amaitzeko, uda daukagu ate joka, Aiaraldeko Euskargintza Kontseiluak antolatzen du, bueno, pasen urtean uste dut iaz ere egin zuela, Mm. gora Aiaraldeko Jai Euskaldunak, zera, Amurreko udalak badauka asmorik parte hartzeko kanpaina ekimen honetan? Ba, begira, justo mahai gainean izan dugun gai bat da. Orain dela, nik esango nuke ja 2 urte bilera bat egin zuten, ba, udal ezberdinekin proiektua aurkezteko, gu bertan egon ginen. Egia da, ba, bueno, ba, azalpena entzun genuenean interesgarria iruditu zitzaigula, eta azkenean, bueno, ba, gure herriko balorazioa egiten ibili ginen, eta momentuan ez ginen sartu. Orain dela hilabete bat esango nuke, berriro Euskalgintza Kontseiluko arduradunekin elkartu izan ginen, udaletxean, eta proiektu hori buruz berriro hitz egiten egon ginen. Eta ondoren, ba, gure arteko balorazioa edo irakurketa egin ondoren, ba, aurten kanpoan gelditzea ere Mhm. erabaki dugu. Gure udalak euskararekiko duen konpromisoa oso sendoa da eta oso adierazgarria, eta bueno, ba, gure egunerokotasunak hori adierazten du. Proiektu honetatik at gelditzea ez du kontrakoa esan nahi, baina bai guk uste dugula garrantzitsua dela bakoitzak bere bere herriko irakurketa egitea. Eta bueno, ba, Amurrioren kasuan, aurretik Josebarekin ikusi duzun bezala edo beste eragilekin elkarrizketak egiten dituzuenean ikustiko duzuen bezala, ba, Amurrioko agendan elkartek egiten dituzten ekintzak eta proposamenak edo proiektuak ezinbestekoak dira, ez? Gure herriaren identitatearen parte bat dira, eta guretzako hori zaintzea ezinbestekoa da. Eta zentzu horretan, ba, ikusten dugu proiektu hau adibidez semaforoaren txertaketarekin, eta ba, ez dugula guztiz bat egiten. Oraindik ez da argitaratu, baina Amurreko jaietako programa hartzen baldin badugu eta aztertzen hasiz gero ikusiko duzue zelan egunean zehar edo egitarauan agertzen diren hainbat ekintzak elkarte ezberdinek sortutakoak edo antolatutakoak direla. Eta guk uste dugu, ba, bueno, ba, nolabait etiketa hori programan jartzea haiek sama moduan uler dezakete, ez? Badaude elkarte batzuk urtean zehar izugarrizko lana egiten dutela, izugarrizko ekarpena egiten diotela gure herriari, eta, bueno, ba, jaietan gozatzeaz gain lanean aritzen direnak, besteek ondo pasatzeko ekintzak antolatzen dituzten elkarteak dira, eta guk uste dugu haien lana zaindu behar dugula. Eta zentzu horretan, pues, batzuetan ezinezkoa dute edo ez daukate tresnarik ba, euskaraz eskaini ahal izateko edo eskaintzen duten neurrian, eta jo, egiten duten esfortzua eta gero ba, etiketa batekin klasifikatzea, ez? Azkenean kolorekin badakigu bai zein den asmoa eta ulertzen dugu, baina azkenean hor kolorea gelditzen da, ez? Eta koloreekin begin eta berriro haiek ikustea, ba, nolabait etiketa hori jasotzen dutela, ba, nik uste hor ikusten dugu euskararekiko ez dakit, hurbiltzeko joera sortu beharrean, ba, kontrakoa sortzen dugula antolatzen dutenen engan pentsatuz, ez? Eta horregatik erabaki dugu momentuz bertan ez egotea. Horrek ez du esan nahi jaietan gure euskararekiko konpromisoa desagertzen denik, ez? Gure eskuetan dagoena
euskaraz indartzen jarraituko dugu, guk uste dugu jaietan ere euskaraz gozatzeko aukera dagoela, horrela adierazi dugu hainbat urteetan gure programarekin, eta horrela jarraituko dugu, euskal kulturaren alde lan egiten eta eskaintza gero eta handiago eskaintzen, eta guk uste dugu, gure elkartek zaindu behar ditugula, eta haiek edo egiten duten lana eskertzea, ez? Eta ez dugu ikusten guztiz bateragarria proiektu formato horrekin. Ederto, bueno, igande honetan suposatzen dut araba euskarazen ere Bai, topatuko bertan egongo zitugula. gara, bai. Bitartean mil esker ona etortzeagatik, zu ere egon zara korrika presaka ona etortzen, orduan, mil esker tartetxo hori ateratzeagatik. Zuei.